baso hurbilan. Mihatzen ari haizadi-adi beste zerbaiten bilan. Maialen, txertaketa kanpaina hasi zenetik, zu txertoa jartzen zaude. Bai. Eta nagusien etxe honetan, nagusien egoitza honetan jarri zenuen lehenengo txertoa. Bai, nire ekipuia hasitxeguan bakunazioiaz, ni hasi baino aste biaren gero hasi zin, ni urtarriak lauan hasi nintzen, eta mentxe izan zen, neure lehenengo txertu. Nola gogoratzen duzu, lehenengo txerto gura, zer zan zuretzako, COVID-aren kontrako lehenengo txertoa jartzea? Ni neu oso emozionatan eguan. Historiku zan momentaten parte barru neuan, baina importantien azan pasaten eguanela, por fin, inbeste denpora zain gehuazen zeo ez. Txertoa jarri zenion lehenengo pertsona horri, zer esan zenion? Esan nahi netzan, nire lehenko bakuni. Ez da asko entera zan, bere hauan emozionagoa zerrezintxako lehenko kuzan. Eurantzako be eurak importante zentzuten diez, eskematik bara momento importante bat bizitzan, historikamente esoko esazu momento garrantzitsu bata, eta orduan eura parte zentzuten di, da zoko bai, eta orduan de... Eman indarra oraintxe, bakunak eman dit indarra. Ikustea ja bakunari esker gure egoiarra, gure itxonamonak bizitza errekuperatzen ari direla, ezta? Bere familiekin elkartzen, kalera ateratzen, bere bizitzen berriz ere, ezta? Lasai, badakitelako ja babestuta daudela. Eta horrek eman dinei ilusio pixkat, argizpi bat, eta bueltatzeko lanea, bueltatzeko gogori orain, ezta? Badakitelako orain, beraiek lasai egon daitezkeela, babestuta daudelako. Horko inciditu zen, justo, hasi lehenengo egunean, uziko pertsonai txertatzen hasi ziela. Pentsatu gabe, txertatu bizara, bai, ni aukera izango banu nire txertua nire aitari emango nioke. Eta ni itxarotia, naiz eta hor egon, lehenengo lerruan, ze hor 10 hilabete egon gara eta aurre egin dugu. Ni amona dauket egoitza batean ere, eta pasadan hasten ja kalera irteten utzi zioten, ja txertua oen dela ja hilabete jarrita zeukelako, eta bueno, lasai, berarekin lasai, ilusioz, besarkatu, eta berarekin gustora orain, eta beare bai, feliz, beare oso pozik. Berriz egurekin egoteko deseatzen zeon ikusten genuen, baina 2 metroko distantziarekin. Baina orain ja, paseon, kalean, eskutik helduta, hitz egiten, besarkatzen. Baina txertatu da saz, eta jendia poliki-poliki txertatzen jungo dala, eta esatu zu, bueno, eta gaina ikusten duzu jentia geroz eta gehiago dabiela galdezka txertoan inguruan. Eta igual horren pizten dutzu apur batez, esperantza hori. Txertoak suposatu du, esperantza izpi bat, lagunduko badu honekin amaitzen, izan dela tunelaren amaieran argi pixka bat ikustea, bazirudien urte bete ostean jarraitzen genuela antzera. Txertoa agertzea niretzako, pixka bat esperantza bat da, Genekin agertuko zela, eta pixka bat lehenago dena planifikatzea ere, ez legoke gaizki, baina, hau pixka bat hobetzea eta dena normaltasunera bueltatzea, edo hori da nire esperantza bakunarekin. Txertoaren albistean ikuste zerbait positiboa dela, azkenean historian zehar ikusi da txertaketarekin gaixotasun askori egin zaiela aurre, eta egia da existitzen dela beldur hori azkarregi egin direla edo ez, baina nik usteet mundu mailako zerbait izan da, orduan laborategiek beraien rekurso guztiak utzi dituzte txerto baten bilaketan, personalari dagokionez, gero ere badiru laguntza asko egon da normalean ez direnak jasotzen, gero ere txertoa bera probatzeko, lagin bat lortzea erresa izan da, azkenean mundu mailako zerbait da, orduan pertsona asko egongo ziren parte hartzeko prest, egia da
agian epeluzeko eraginak ez ditugula ezagutzen, baina, bueno, koronavirusaren gaixotasunak epeluzera dauzkan eraginak ez ditugu ezagutzen ere ez. Eta, bueno, nik konfiantza daukat, eta nik, desde luego, txertoa jartzeko intentzia badaukat. Txertoa aurkitu zutela esan zutenetik, zuk argi zeneukan txertoak ematen egon nahi zenuela? Ez dut guzturik esango. Eneguan oso seguro, azken batin, hori egon zan, jende asko esan ban zelan esan txerto ona, edo zeuan investigazioa nahiko ende. Eta neu behar ziren sustein itxan, neu pene nahi hartu txertu esanean. Aber ze pasatzen den. Da nire lehenoko gune, nik lehenoko txertu ipinin eban egun bardenin, nik nire lehenoko txertu jasone ban. Eta izan zen, dosisak sobra zin, zaziran 5 artezin bi albako txetik, eta ezin zin transporta. Orduan derrigortut egoazen bai erorrek dosisak botatea, edo geu hartzea. Orduan, eukinan hor barne arazo bat, eske botango txu ez bestelan. Da, laguntzen zaz, ez zeupe hartzezunin. Zan, venga, pini, bai, espektakulu montan eban, ez dut ez izango. Espektakulua, zergatik? Nei neban, baina neuan oso zigur, lehenoko gunezan, ez neban eukiaztirik pentsateko bez. Ia, benetan zeu zer zan, nei neban aero, erdi derrigortu tengo nebana. Da, ikusten banin, bai izan birdero, bestelan bota etxen da. Barduan zitzen, bueno, bai ez, da, azkarin zan, venga, ja, da, sartuzten, da, ja, no hubo vuelta atrás, esaten da. Lankidek zer esan zizuten? Bai, esazten, venga, ja, hartu ja, da horien itxuzen lasautzen inundik inoa, bai, esazten, venga. Ata bezu depini. Benetako argumentuak baldin baditugu, ez txertatzeko edo bide bat ezartzeko, bueno, baina norberak egin dezala autokritika pixka bat, aber zertan oinarritzen duen bere erabaki hori, ez? Hasieratik ni pentsatuet COVID kontua da gaixotasun komunitarioa, denon laguntza behar dula. Askotan behar ditula balore batzuk, aurre egiteko balore batzuk behar dira, eta igual gizarte bezala ez dugu lortu. Eta txertuarena, txertuak laguntzen badu aurre egiten, ni pentsatzen dut egin behar degula. Ni abisatu zidatenean txertoa, zein egunetan jarriko zidaten, eta ni argi neukan jarri behar nuela. Bai, oso pozik. Bai, ni desiatzen egon. Jartzen ez duten entzako, nik esango nien oso egoistak direla. Niretzako. Ez que txertoa ez da bakarrik pertsona jartzen dizuten entzako. Baizik eta beste ontzako ere. Bueno, bakoitzak bere buruakin ningo daue bai nahi dauena. Nik uste dut ezin dozula pertsona bat derrigortu txertatzera, ez? Baina, azkenian, begiratzeko bai ikusteko zela gazen, eta, azkenian aldala izen pausu bat aurrera, ez? Hau bukatzeko. Nik neuk dudasko neukan, baina bai, ikusten eban jende askoren aukera bakarra normalidadea bueltatzeko. Guk azken batin, kalea urteten dugu, lagunakin batzen gaitzen dugu gauza batzuk, maskarikiaz da danaz, baina etxen dugu, baina residentzietako jente askok ez daukeran familixik usteko hori aukeri. Da, azken batin horreaz jokatzi ez da olako reza. Orduan nire burun bilurre ez dut nahi epini beste pertsonaten bizitzin gainetik.